Etaren violentzia desagertu zen, aspaldi desagertu ere. Baina estatuaren violentziak indarrean dirau. Zeren eta bai, preso gaixoak espetxean mantentzea violentzia da. Presoen senideak asteburuz asteburu 100 kilometro egitera behartzea violentzia da. Presoak isolatuta beren etxeen gandik 100 kilometrora espetxean mantentzea violentzia da. Haien eta haien senideen eskubideak sistematikoki urratzen dituen espetxe politika hori violentzia da. Eta violentzia hori sufrimendua eta heriotzak eragiten ari da. Gaur eta hemen Euskal Gizarteak ez du sufrimendu gehiagorik nahi. Ez du heriotza gehiagorik nahi. Euskal Gizarteak gehiengo zabal batek elkar bizitza nahi du. Bakea nahi du. Askatasuna nahi du. Eta esan beharra dago, ez dagoela elkar bizitzarik, ez dago normaltasunik, ez dago bakerik herri honetan, presoen eta beren senideen eskubideak urratzen jarraitzen diren artean. Ez dago bakerik herri honetan, presoak espetxean hiltzen jarraitzen duten bitartean. Ez dago bakerik herri honetan, preso politiko bakar bat ere espetxean jarraitzen duen bitartean. Igor Gonzalezekin 49 dira dagoeneko, 49 espetxe politika kriminal horrek hil dituen euskal herritarrak. Eta guk diogu, aski da, aski da, ez dugu hildako bakar bat ere gehiago nahi. Egoera honekin amaitu beharra dago, eta amaitu beharra dago orain, luktamendu gehiagorik gabe.